Laudioko kale eta plazetara egin du salto parkurrak. 10-18 urte bitarteko dozenaka gazte daude kirol horretan buru belarri murgilduta. YouTuberren tutorialak behatzen hasi ziren duela urtebete eta jarraian egin zioten pantailan ikusitakoa kalean praktikatzeari. Gaur egun, interneteko bidekin eta horrelako gauzekin, jendea animatu egiten da parkur egitera. Lehen ez ekiten zer zen parkurra edo freerunina, berdina baina mortalekin. YouTuber batzuk hasi ziren bere rekorridoak edo horrelako gauzak grabatzen, adibidez Alex Segura, Zifer edo horrelako batzuk, eta gu animatu ginen eta tutorial batzuekin hasi ginen entrenatzen, eta hori da. Guk parkur egiten genuen eta grupo batean sartu ginen eta bera ere eta hortik sortu zen. Gure grupoan gaude sortzi edo bederatzi. Hortik. Ez gaude orain denak, baina bederatzi edo horrela. Eta gero daude besteak, ja dira 20 edo horrela, ja. Guk egiten dugu beti Laudion, baina ere joaten gara Arrigorriagara, Vitoriara, Bilbora ere. Musika funtzesko osagaia da parkur zaleentzat. Abesti elektronikoen gorakada edo klimasak baliatzen dituzte salto eta mugimenduak gauzatzeko. Motibatzen du musika eta musikarekin gabe ez da berdina. Saltoak ematearekin askiez eta herriari begirako proiektu bat prestatzeari egin diote gazteek. Sinadura bilketa hasi zuten change.org plataforman Laudioko udalari parkur parke bat egitea proposatzeko. Eske nahi dugu ipiniz, eske dago jendea ez nahi duena parkur egiten kalean edo horrela, eta nahi dugu bat ez molestatzeko eta horrela. Eta kalean egiten baduzu, daukazu arriskua zauri bat egitea edo zerbait egitea, edo poliziak zuri bronka botatzea edo horrelako zerbait, ez dakitelako zer den, eta jendea ere deitzen dut ez dakitelako zer den, eta gauza txar bat dela pentsatzen dutelako. Oso denbora gutxian hedatu da kirol horrekiko sukarra eta ez dirudi moda iragankor bat denik.